Ongi etorri Mondragon Unibertsitateko Arrasateko kampusera. Inigo Eraina naiz, mekatronika graduko titulo taldeko kidea. Gure instalakuntzak ezagutu eta ikasleek bertan egiten dutenaren berri izan nahi duzu? Hurrengo bideo honetan, ikasleek eskura izango dituzten instalakuntza eta baliabide batzuk erakutsiko dizkizuegu. POPB legela beste gradu eta master batzuekin partekatutako erabilera anitzeko gela da, batez ere, seihileko proiektu garaian erabiltzen dute ikasleek. Beharrezkoak dituzten erreminta eta materialez hornituta, ikasle talde bakoitza beraien kabuz antolatzen da prototipoen eraikitze, muntaia eta puntuan jartzea egiteko orduan. Automatizazio laborategian, gaur egungo azken teknologia industrialeko punta-puntako ekipamendua erabiliz trebatzen dira ikasleak. Ezagutza teorikoak zein software bitartez aurrez landu eta simulatutakoak praktikan jartzeko aukera izaten dute. Besteak beste, gela honetan, PLC eta hauei lotutako gailu industrialak programatu, kableatu eta frogatzen dituzte. Hirugarren mailan esaterako, makina erreal baten automatizazioarekin lotutako hainbat atalen doikuntza eta martxan jartzea burutzen dute ikasleek. Hala, ikasleak enpresan aurkitu dezaken ingurunea erreplikatzea bilatzen da bertako ekipamenduarekin. Errealitatetik hurbil dagoen esperientzia bat. Mekanizatu eta muntaia laborategiak irakaskuntza maila ezberdinetako ikasleen aktibitateei erantzuten die. Bertan, fabrikazio prozesu ezberdinekin erlazioa daukaten ekipo eta makinariak daude. Txirbilarroketa bidezko makina eta prozesuak, zenbakizko kontrol bidezko makina eta simulagailuak, konformazio prozesuak ahalbidetzeko makinak, eta bar. Laborategi honek eskatzen dituen aktibitate osagarriak, hala nola soldadura, metrologia edo materialen tratamendurako labeak, inguruko laborategi txiki eta espezifikoagotan daude eskuragarri. Materialetako laborategian, material ezberdinen gaineko saiakuntza eta analiziak egiteko ekipamenduak aurki daitezke. Trakzio zein konpresio saiakuntzak egiteko makinak, kohortasun saiakuntzak egiteko neurgailuak, edo erresilientzia saiakuntzak egiteko makinak. Robotika eta ikuspen artifizialeko laborategia bi arlo hauekin zerikusia daukan eta graduko azken ikasturtean jorratzen den ikasgaiaren funtsezko espazioa da. Ikuspen artifizialarekin zein robotikarekin erlazionatutako aspektu teorikoak landu ostean, ikasleek praktikak burutzen dituzte laborategiko baliabideetan oinarrituta. Praktika hauek, industrian gero eta garrantzi gehiago daukan robotikarekin erlazionatutako arazoak ebazten ikastea dute helburu. Ikuspen artifizialari dagokionez, kamera, objektibo eta argiztapen sistema industrialak nabarmendu daitezke. Ikasketa prozesuari moldatutako eta era berean industrian aurki daitezken pareko ekipamenduekin hornituta dauden instalazioei esker, gizarteak egun eta etorkizunean izango dituen erronkei aurre egiteko gai izango diren ingenieriak trebatzen ditugu Mondragon Unibertsitatean.